Egun berezia Euskal Herrepidetan Espainiako itzulia hemendik pasa da eta kirol ekitaldi honetan ertzaintza izan da segurtasunaz arduratu dena. Goiz goizetik operatibo berezia martxan jarri da. Bilera honetan lana banandua izan da eta salantzak argitu dira. Gasolina jarri eta hemendik otainezera kantabrian dagoen herri batera Bizkaia eta Kantabriarteko mugatik lau kilometrotara dagoena. Hor, hain zuzen ere, Guardia Zibila utzi du itzulia eta ertzainak hartu du bere esku. Gaur berrogeita bederatzi agente kooperatiboan parte hartu dute itxulia segurtasuna garatzeko laguntza eman dute. Eta horrela izan da, txirrundulariak, bilbora, maiera, arratsaldean ailegatu dira. Biare Euskadin garatuko den bigarren etapa burutuko da, bilbotik gazteizera joango dena. Honetan izango da guardia zibilak itxuliku txirrindulariak lagunduko ez dituen lehen aldia.